Aupa Afrika, Aupa koldo. korrika badator eta bide horretan gogoan izango ditugu izan diren kantuak eta hor topatzen dugu 2005ean zuk zeuk egindako kantu bat, ez? 2005eko kantua Afrikak egin zuen, urtean atzera joan eta zer oroitzapen dituzu kantuaren inguruan. Ba, oso oroitzapen politxak. Zer neban espero, justo diska atara onduen 2004an, da kontzertu baten ostian etorri zane tipa bat, aekako arduradun batek eta esan hauen kanta itxeko eta geratu nintzane. Korrikaren kanta neuk egingot, eta hola neu. Oso politxa izan zen momentua eta bai, oparitxo bat niretzako. Leheno hitz egiten ari ginean elkarrizketa horretik aipatu duzu, zuk euskera aekan bertan ikasi zenuela, ez? Bai. Beraz, bi aldiz berezia kantu hori egin izatea, ez? Bai, hori aekako veteranoa naz, Fermin bezala. Eta hori niretzako beti egon naze korrika jaizetan ekitalditan daulan, da horregatik niretzako izan zen bereziza, ez? Korrikaren kanta itia. Eta, bueno... Fermin aipatu duzu bera ere euskaldun berri izaki, pausos pauso korrika badator eta euskara ere pausos pauso ikasten den hizkuntza bat da, ez? Neketza da, baina orain erki hitz egiten duzu eta plazer bat, ez? Bertako hizkuntzaren jabe izatea, ez? Bai. Aipatu diguzu aekan ikasi zenuela euskeraz, beraz korrikako kantu egitea zuretzako plazer bikoitza. Bai, esan aldote aekako veteranoan ezela, Fermin Muguruza bezala. Eta berangatik jo nintzen aekara, hau kanta entzun ondoren esan eban, ba nik bebai nahi dute euskara ikasi, ordune plazerra hori, handiza izan zen. Korrika pausos pauso egiten den ekimen bat da, eta euskara ikastea ere, ez? Zerotik ikasten zara eta geroz eta gehiago zoaz ikasten, eta gaur egun oso ondo hitz egiten duzu euskeraz. Eskerrik asko, hanben naukazue, bai, pausos pauso, dana holan apurke egin behar da. Eta euskaraz ganera askoz be holan lasaiago, gatxada, zaila, politxa, baina zaila. Musika munduan ere pausos pauso aritu zara, aipatu duzu korrikaren kanta iritsi zela zure lehen diskoa kaleratu eta gero, eta beste pauso bat izan zen aurrera. Gogoan dut, kantu atera zenean, bazela korrikaren kanten artean bereizgarria, o behintzat berezia zela bestelako erritmo batzutan zetorrelako, ez? Oso zurea da kantua, hor dago funk giroiek badaude, druman basa badago erritmoan, eta korrikaren kantu baterako erritmo horrekin topera. Nik uste eta proposa zala, ez? Korrika itxeko tolan, ez dakit, erritmoa birgen duan, ez? Esaten eban, zerbait tolan martxakin egin behar dugu. Da estilo musikala ezberdina, ze hori da neuke eskaintzen dudana, ez? Nire musika baltxat ez dakiz zer. Eta pentsaren duan holan draman bas aproposena zala. Hori, korrika itxeko, dantzateko. Normalki lehenengo kantak Amurizak abestu zuen kantu tradizional baten gisara, gero roka iritsi zen Akelarrerekin eta beste hainbat taldeekin, Trikitisak ere nahiko kanta eman ditu korrikarako, baina zurea esan bezala, erritmo beltzak nagusi, sustrai afrikarrak dituzten erritmo horietan sakonduz, rapeo batekin hasten da kanta, eta gero hor zu sartzen zara kantatzen. Bai, rapeua eitzen eban Jon Goiko Euria, da momentu horretan neu azebilen turrak eitzen dolan, eta gero neu, pentsain eban bebai olako rapeo bat eitxia, baina esan eban ez. Itxiko dakinak eitzen hori, eta neuken gote soul partiero, ez dakit zelan deitu, soul, bai. Kantuak ni ere bai izena eraman zuen, bai. Eta izenburuak ja pixkat adierazten du zer den korrika, ez? Norberak parte hartu dezala, geroz eta gehiago izan, ez? Edo nor partu dezala korrikan, ez? Bai, da hori izaten dobe bai kantan, letran, Goikok esaten dau parte batian hori. Ba, danok dekoula aukera euskara ikasteko, berbaitzeko eta zaintzeko. Hori da intentzioa. Aipatzen du kantakera euskara loratu behar dela egunez egun, eta horri baino gauzo begorik ez da euskara hitz egitea, ez? Bai, loratu inbir da, bestela galtzen da, hiltzen da, ez? Holako zer esaten dut, ere zakordaten, zeu bai, ni baino beto. Bai, hori eske berbain bir da, bestelan galtzen da. Eta neuk berbaitzen ez dutenian, gero ja konturatzenaz galdu itzen dutela, ez? Orduan saiatzenaz beti egunero pizkate berbaitzen. Aldo banean berbaitzen dut. Beti. Zorrotzapen dituzu 2005eko urte horietan, kantatera zan, furgonetan jarri zuten etengabe, Euskal Herriko txotna eta leku askotan ere entzun zen kanta asko, eta oraindik ere kanta jartzen denean jendeak gogoan du, ez? Bai, dantzatu egiten dabe, neuk ez dut entzuten, ez? Baina, batzutan ipintzen dut tolan gogorarazteko, desateko, ondinoku gustaten jatan ero, da entzuten dut, esaten dut, harto, ondino gustatzen jat.
Eta momentu horietan nire kanta entzutia toki guztizetan nire txako plazerra da, ez? Juten zara eta esatez, hau neunaz, korrikaren kanta entzuten da, akizu, betiko kontua. Baina era berean, zuk egindako kantua bilakatzen da, Euskaldun guztiana eta mundu guztian esku jartzen da, ez? Hori da, korrika duen beste gauz polit bat, ez? Bai, Bartzelonan bebai, entzunen eben, ezaguten eban jentia, horra, zu korrikaren kanta egin zenduan da, flipaten. Bai, orduan zabaldu izan asko. Henek izen hainbeste zabaldu izango zani, baina bueno, ondo, ehartot. Aipatu dugu, letra ere zuk egin zenula, ez? Zure esperientziatik, haekan euskara ikasi zenuen, eta letran askotan hori aipatzen da, ez? Euskara zaindu behar hori, euskara ikasi, eta pausoz pauso aurrera egin, hori da pixkala letraren kontzeptua, ez? Bai, hori da. Leloa zan, ni ere bai. Da tipak esan hauen, en plan, hau ipini berduzu kanta, ni ere bai, da bakarrik horitan, ni ere bai, ta zer. Ordu hasi nintzen, korrikaren kantak letrak daulan entzuten, jakiteko pizkaten nundik joan. Momentu baten jesarri nintzen da zan, venga, hau egin berdau. Da purke-apurke, atara zan. Normalean ez dakizelan egiten doda zen kantak, Azten haze idazten da, momentu batean ja, egin ja. Eta dira kantak azkenean animatzen dutela korri egitera, ez? Parte hartzera, eta zentzu horretan, korrika bat horren honetan, barnean zerbait pizten da beti, ez? Bai, korrika itxera eta ikastera, eta praktikatzera. Ze umiek bebai egin berdabena da hori, praktikatu berbain, korrikain, da korrika itxeko nik uste dut aproposana dela. Bueno, aproposena ez, aproposa. Hola, ja, saltzen dira kanta, bai. Oso ondo, Afri, gu gozatu genuen kantarekin, kantu berria ere badator, baina segurazki korrikak irauten duen egun hauetan, berriz ere entzungo da kantu hori. Eta esango nuke, garaian ausartu izan zala kanta, eta gaur egunan entzunda ere oso kantu aktuala dela esango nuke, ez? Euskal Herrian adibidez, giro elektronikoak geroz eta gehiago dira, drum and bassa gero eta gehiago dago, baina gu hitz egin ari gara, kasi 20 urteko kantu batez, ez? Eta garaian hemen hori egiten zen eta euskeraz. Profeta, ez? Zein ondo hori entzute, posten nau. Bai, eske hori neko entzuten dute gaur egun da esaten dut, nahiko aktuala da, ez? Nire txako oso ondo dago, neu oso pozik geratu nintzen, emaitzaz, Israel Monzoncillo, Ernesto Maestro eta Irurok egin genduan, musikia, da gero neuk letra. Da Iruron artean nahiko lan politxa atara genduan, nahiko arro sentitzen horretaz. Ederki, Afrika, kriston plazerra zu berriz ikustea, kanta berriz entzutea, eta hurrengo korrikan ikusten gara. Benga, ba. Ni esker. Bai, zuri. Euskara bihurtuko da loretsu bat, gu denok landatua, guazen bakorrika, Euskaraz mintzatuz gure artian, belaunaldiz belaunaldi, korrika, ni ere bai. Guazen korrika datorrela. Guazen horrera guazen korrika datorrela. Gauzak zateko, hitzak beharrezkoak dira.
una cangrea.